batzuk pozik odolez egindako gure gurasotan aiarreben brodaturiko azalarekin mahaioi aletatik erortzen diren ogi apurrekin beste batzuk nazkaturik ikusten gure amak belaunikoz eskailerak garbitzen gure arrebak jasaten dituzten irenak emakume izate utzagatik horiak beltzak txuriak gizakiak historia errepikatzen dela dio garaituak ia ezinkizuna dugula kurlo ipotz gutxien gorre gelditzea erabaki duena gauzak ez direla aldatu hain behar etxe barruan geratu gaitetzen etxita eta amets egitea geure buruari debekatzen diogula ez neri entzun gehiagotarren ez egin paso amets egitea dirurik ez du balio hori egi borobila merezi du egina gure larritasunak lertzeko etxetik irten da sofatatik itzali telebista eta hasi pentsatzen ez utzin hori amets egitea galarazten